buru belarri gabitz, buru belarri, Beste gunean deituzten larraitzek arduratuta gure pankarta horrek handixak kentzen zabitziela. Zutan urten hauen ja bulegotik, eta bilgunera heldu orduko larraitz eta xabila epelen abernuntza zen horreik kartelu. Beste batzuk, fortiesta zarlaten, gora Bildu, gora Bildu, eta zara bet, ondo goiez. Ondo goiez. Hau da lantaldi. Lanien ikesten eta gainera grabazioak itxen eta gero kortiak itxen. Beste batzuk, ama, ume gisa gaixo berrisa, bulegotik urten itxi umia amandriakin etorri arrastizak ataten, bestia enpresatik urten da ez dakize ordutan, kriston lantaldia, beretan, kriston lantaldia. Euskalduna, arrasatearrak konprometiduak. Kate horretan danok batera gogorki lotuta da zenak.